Lautadako urtekaria. Barrundiako Asparrengo, Agurengo eta Dulantziko udalen eta ikastetxeen elkarlanari esker, urtero bertsolaritza eskaintzen da Lautadako lehen hezkuntzako ikastetxeetan. Guztira 5 ikastetxeetako 16 taldek landu dute 2023-24 ikasturte honetan bertsolaritza. 15ean behin elkartu garelarik. Barrundiako eskola txikiak, Araiako herri eskolak, Dulantzi ikastetxeak, Lautada ikastolak eta Lope Larrea ikastolak hartu dute parte. Esan bezala, 15ean behin landu dugu bertsolaritza lehen hezkuntzako goi zikloetan eta askotariko ekintzak egin ditugu. Bat-batekotasunean trebatzeko jolasak, okazio berezitarako bertso sortak, alea bideokopladiak eta eskolarteko bertso txapelketarako bertsoak, Santa Eskea, korrika, 6. mailari agur esateko bertsoak eta abar luze bat. Ekain hasieran, ikasturtea Agurengo Arresiaretoan antolatutako kurtso amaierako jaialdiarekin agurtu genuen. Ikasleek urduri, baina gogotsu parte hartu zuten jaialdian. Hurrengoa iritsi bitartean, udan deskantzatzen jarriko gara hurrengo ikasturteari ilusioaz heltzeko. Aurten ere, Arabako 14 urtetik beherakoen eskolartekoa ospatu dugu. Apirila eta maiatzean zehar Arabako ikastetxetan eta bertso eskoletan, 2500 aurrek baino gehiagok bertso idatzia prestatu ostean, maiatzean zehar eskualdez eskualde topaketak izan dira. Idatzizko sari banaketa eta bat-bateko bertso improvisatuen erakustaldiek. Lautadakoa maiatzaren 17an izan zen Araiako Andramari zinemako aret. Giro bero izan zen eta aretoa jendez beteta. Barrundia, Dulantzi, Araia eta Agurengo ikastetxeetako idatzizko lan sarituak eta bat-bateko emanaldiak tartekatu ziren. Aurtengo bereizgarririk handiena, ikasleak borondatez, bi herrimak emanda improvisatzera animatzea izan da. Lautadan ere inoiz baina hor gehiagok parte hartu dute bat-bateko modalitate hontan, hezkuntza arautuko metodologia berrikuntza eta bertso eskoletan egon den parte hartzaile askundea lagun. Epaiek aurrez aukeratutako bertso idatzien taldez lagunduta saio ederra eskaini ziguten guztiek. Idatzizko eta bat-bateko finalistak ekainaren batean zigoitean elkartu ziren, txapelketari bukaera borobila emanez. Sarea jaso duten Arabako Lautada eskualdeko aurrek irailaren 7an ontza estreno aventura parkean egun pasa izango dute. Lautadakoen kasuan goizez joateko aukera izango dute. Uda pasa eta hartzerako berriz ere zabalik egongo dira gure bertso eskolak, beraz, bertso gozez dauden aurrei martxa emateko prest egongo gara. Txikien eskolartekoaz gain, nagusiagoen eskolartekoa ere ospatu dugu. Urtero bezala, 14-18 urte bitartekoen Arabako eskolarteko txapelketa jokatu da Arabako txoko desberdinetan. Guztira 21 bertsolari gaztek parte hartu dute Kanpezu, Aramaio eta Gasteizen jokatutako final aurrekoetan. Eta 6 bakarrik osatu zuten maiatzaren 18an Aramaion osatu zen finala. Egoi Amabiz katera zen Arabako txapeldun, eta bigarren geratu zen Ireide, Onaindia, Aramaioarrarekin batera osatuko dute aurki Nafarroako Arantza herrian jokatuko den Euskal Herriko eskolarteko txapelketa. Bestalde, 12-14 urte bitarteko gaztetxoagoen kasuan, kuadrien arteko txapelketa formatuan ospatu zuten euren urteroko zita. Gasteizko, Gorbeialdeko eta Lautadako taldeen arteko lehia estua izan genuen Aramaioko finalaren aurretik. Formatu berria, baina luzerako geratuko den batean. Lautadako taldearen ordezkari moduan aritu ziren Agurengo bertso eskolako 5 ikasle. Lautadako gogoa maila gorenean utzita. Hortaz gain, bertso barnetegia ere ospatu genuen Espejoko herrian. Araba festari festa ibili zen apirilean zehar eta bertsoa ezin izan zen faltan bertako oporretan. Arabako Lautadako eta Gorbeia eskualdetako 70 gaztetxo elkartu ziren Espejon udaberriko oporrak lagun artean eta bertsoz inguraturik pasatzeko prest. Baronatarren gaztelura osteratxo ere egin zuten hauek. Bertso eta jolas ugari egin zituzten. Azken egunean, jinkanari gertigarri baten ostean bertsolarien bizita eta bertso saio berezi izan zuten ikusgai. Eta begira lezen bertsolariei bihurrikeri handan egin zizkietela ezingo du bukatu. Jogurta bertsotarako oinarrizko material bihurtzeraino. Egonaldi amaitzeko elkarri autografoak sinatu eta bueltarako autobusa hartu zuten bakoitzak bere herrirako norabidean. Baina ezagututako Arabako lagun eta herri ezberdinak eta lagun berriak ahaztu gabe. Dena borobiltzeko eskolarteko txapelketan berriz ere ikusteko aukera izan zuten gure lagunek. Azkenik, agurtu aurretik, gogorarazi nahiko genizueke Lautadako bertso eskolak martxan jarraitzen duela azkeneko hamarkadetako lanari jarraiki. Araia eta Agurainen elkartzen gara, astean ordu betez. Aurten saio ugari egin ditugu, hauekin. Kuadriartekoa, bertso pilota, Santa Eskea eta eskolartekoarekin amaitu dugu jarduna. Giro bikaina dugu gure bertso eskolan, beraz, bertsoa gehiago ezagutu, trebatu eta lagun giroan ondo pasa nahi baduzu, ez galdu aukera eta apuntatu zaitez iraietik aurrera bertso eskolara. Ateak zabali daude, etorri nahi duten guztientzat. Bitartean, gozatu oporrak eta bueltan elkartuko gara.
Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3b bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, izenaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Espero sartu izana, bertsoa zuen barrura, divertigarria baita, benetan euskal kultura. Baina karpetak ta liburuak, izteko ordua heldu da, eta merezi duzuen moduan, gozatu zazue uda.